Dagoeneko, gaurko finala amaitu da. 2 hilabeteko 3 faseren ondotik, iritsi da Ziberleia 2026ko txapeldunak nortzuk diren jakiteko ordua. Hori minutu gutxi barru jakingo dugu, baina sariak, obviamente, ez ditut nik emango, ni ez naiz hemen inor. Horregaitik, sariak ematera oholtzara gonbidatu gura ditut, Inge Gorostiaga, Eusko Jaurlaritzako eraldaketa digitalaren eta ikaskuntza aurreratuen zuzendaria, eta Javier Dieguez, Zibersugaurtasun agentziaren zuzendari nagusia. Txaloro bat eurentzat. Bueno, equipo. Javier, Inge eta Javier, ez dakit nola ikusi duzuen, ¿cómo habéis visto la final de hoy y sobre todo esto que se ha generado alrededor de un tema importantísimo? Importantísimo como es desde el nivel educativo también y como personitas maravillosas que componemos esta sociedad del día a día, ¿no? Inge, nola ikusi duzu gaur? Bueno, hemen talentu asko ikusi da, gogoa, ilusioa, ikaslea kurduri, hor egon dira buru belarri, badakit aurretik lan handia egon dala, irakasleak ere ikastetxetan atzetik egon direla, eta talentua. Bai, aipatu nahiko nuke hasieran, oholtzara ego direnean, hemen egon dira finalista guztiak, eta hoien artean, 2 pertsona egon ziren aurreko astean Madrilen, Spain Skills lehiaketan, eta Euskadirako zilar bana ekarri zuten. Janirek eta Anderrek, Janire eta Ander, ez dakit. Hortik da, altxaskuak, Janire eta Ander, Skillsetako txapelketan handik ikusten dugu Janire, eta Ander ere hortik egongo da, ez da? Hortik, bale, horratzen da. Txaloro bat eurentzat. Finalera iritsi direnak, Bai, txapeldunak Euskadin, Eusko Skills, zilarra Madrilen, eta gaur finalera. Ojo, cuidado, ez dakigu Ziberleiako txapeldunak izango diren edez, baina behintzat zelako kurrikulumarekin datozen, ez? Ja, ikasle izatetik, Eusko Skillseko txapeldunak, Spain Skillseko zilarreko txapela, saria jasota, eta gaur finalean. Txapela gureak dira, han ez daude txapela. Bueno, bai, hori da, horregaitik. Handomina daude. Handominak, hori da. Bai, eta oso garrantzitsua da, bai, Xabierrek esan du eta sailburu biek esan dutela, ikusi ditugula emakumeak. Bai, por cierto. Honek ez du esan nahi gizonezkoak ez direla beharrezkoak, baina nik esango nahiko nukena da Euskadiko etorkizun digitala eraikitzerakoan, kasu honetan zibersegurtasunari hitz egiten ari garenez, bai emakume eta bai gizonezkoen papera funtsezkoa da eta bultzatzen jarraituko dugula hezkuntza sailean. Zalantza barik. Javier, ¿cómo has visto esta tercera edición de Ciberleia con todo lo que eso implica, ¿no? Ponernos un poquito las pilas a modo de juego, a modo de diversión, pero ponernos un poquito las pilas todas y todos en algo realmente importante, ¿no? Sí, además yo creo que en Euskadi tenemos ya cierto recorrido en todo lo que tiene que ver con la formación de personas en ciberseguridad. Los equipos que hoy han llegado a la final, comentaba justo cuando estaba hace un rato con una compañera, con Raquel, que está por aquí, que varios de ellos son sospechosos habituales de las finales, ¿no? O sea, son equipos que ya llevan una tradición. Sospechosos. Llevan una tradición, llevan una historia detrás en el centro del que proceden, que hace, primero, que las personas que tienen esta inquietud se vayan acercando a este tipo de centros porque ven que tal vez están más orientados a este tipo de preparación y, segundo, dentro de ese centro tienen más capacidades para desarrollar su talento, ¿no? De hecho, yo sé que esto lleva siendo mucho tiempo. Por ejemplo, el equipo que estaba clasificado en primera posición en esta final, el Unia Ibar Ermua, el equipo de profesorado sabe que hace muchos años, del orden de 20 años, yo estaba haciendo ponencias en ese centro cuando hacían el Uni Encounter. O sea, el Uni Encounter era una especie de evento pequeñito que hacían en Eibar para promocionar la formación en ámbito digital, no solamente en ciberseguridad. Yo trabajaba en aquel entonces en una empresa y como era amigo de uno de los profesores, porque hicimos la carrera juntos y tal, pues me invitaba y yo iba a hacer allí charlas y demás para animar a la gente a que se orientara a esto. Es decir, son 20 años
Entonces, en estos 20 años ha evolucionado mucho el mundo de la formación, que nos decía Xavier hace un momento, y como digo, es un camino que se hace paso a paso, ¿no? Otros de los que estaban ahí, Txurdinaga, Zubiri Manteo, Marista, o sea, Leartiba y Ikastetxea, o sea, son un poco los de siempre, ¿no? La Audioalde, que también ganó un premio hace un par de años en ciberseguridad industrial. Es decir, son centros que llevan mucho tiempo trabajando esto. Afortunadamente estamos viendo que año a año cada vez hay más centros que participan en esta dinámica y por lo tanto hay más centros que están visibilizando esto como una oportunidad profesional para las nuevas generaciones, y eso yo creo que es una muy buena noticia, ¿no? Porque al final esto va a llevar a que tengamos profesionales disponibles para las empresas, para el sector público, para que Euskadi pues, siga siendo una sociedad referente en este asunto. Tenemos una estrategia de ciberseguridad en Euskadi, hay pocas comunidades autónomas en el Estado que la tengan, y de los 4 pilares que tenemos en esa estrategia, uno es el talento. Es decir, hay 4 cosas importantes y una son las personas, ¿no? Entonces, personas que alimentarán, por un lado, la cadena de valor de las empresas y de las organizaciones públicas, pero también personas que trabajarán en posiciones no tecnológicas, que manejarán información y que tendrán que hacerlo de manera prudente, ¿no? Entonces, ambas facetas están muy presentes en la estrategia vasca de ciberseguridad. Sin duda hablabas de ese liderazgo que está llevando Euskadi en la formación profesional, como hablabas desde hace 20 años o más, ¿verdad? Pero obviamente todo ello no sería posible, los centros, el profesorado, el personal docente, no lo haría posible si no hay gente, si no hay talento por detrás, como es el caso del que estamos viendo aquí, sin lugar a dudas, ¿no? Hablas de personas, hablas de profesionales. Hablaba también, Xavier, de que necesitaremos profesionales, de que necesitaremos personas, porque no nos van a sustituir. Ese es un poco el miedo que hay, que Paul también en su ponencia también nos lo ha comentado. Y dentro de esos profesionales, hay algo que este año como novedad queremos fomentar, y es la figura de la mujer en el mundo de la ciberseguridad también. Gaur finalean 2 lagun izan ditugu, eta guk saritxo bat ere badaukagu aurten lehenengo aldiz, ikastetxe batentzako. Alegia, emakume gehien parte hartzera animatu dituen ikastetxeari ere saritxo bat eman nahi diogulako. Eta horretarako, Inge Gorostiak berak emango dio saria, nori eta Ciudad Jardineko Itxaso Saenz irakaslearentzat. Txalora berarentzat, hemen dator. Itxaso, zuek lan handia egiten duzue, emakumeen parte hartzean, eta horregaitik uste dugu, zuretzako, nola ez zuretzako, horregaitik zure izena eta abizena esan dut, baina nola ez, baita zuen ikastetxearentzat ere, Ciudad Jardin ikastetxearentzat, hortxe saritxo argazki aterako dugu, zelan ez, eskertzeko, aintzatestetzeko, para reconocer la labor que hace Ciudad Jardin en el fomento y en la participación de las mujeres. Eskerrik asko Itxaso, eta opa Ciudad Jardineko ekipo lantalde guztiari, apa zuek. Bai horixe. Tira! Eta orain bai, lagunok, iritsi da aurtengo finalistetan sailkapena ezagutu eta sari banaketari ekiteko ordua. Finalista guztiak hortxe bazaudete dagoeneko prest, ez dut ikusten inor ordenagailuen aurrean eserita dagoenik, beraz, modu oso simplean egingo dugu. Sari banaketak egiten dire moduan, atzeko aurrera ezagutuko ditugu saridunak. 5. hasi eta lehenengo postuan, alegia txapeldunean amaituta. Baina, aurreko urteetan egin dugunez bezala, aurten diferentzia txiki bat izango dugu. Parte hartzaileek, naiz eta goiz osoan ikusten joan diren, eta gu ere ikusten joan garen sailkapena nola doan, nobedadea da, aurten finalean ataratako puntu horiek ez direla bakarrik nahikoa izango. Gehitu egingo dizkiegu, eurek finalerako txartela lortzeko aurkeztu zuten txosten horretatik atera zituzten puntuak. Beraz, euren finalera aurkezteko txostenean puntu batzuk daude, eta eurek finalistek ez dakite zenba puntu eskuratu zituzten,
Eta gaur hemen final honetan ere puntu batzuk atera dituzte, eta hori badakite. Horregaitik, gaur, zuek agian orain enteratu zarete, baina gaur, jakin mina eta ezjankintasuna da nagusi. Pero esto es un juego. Nadie dijo que fuera fácil. Goazen beraz, bosgarren postutik hasita, sariak eta saridunak ezagutzera. Bosgarren postuan, por cierto, hori bai, beste spoiler bat, guztientzat dago sari bat, hori bai. Eta horixe izango da, ekainean antolatuko den Euskal Jak jardunaldietarako sarrerak. Horrek guztientzat emango izango dituzue opari. Bai? Jardunaldietara joan nahi bauzue, ekainean antolatuko diren Eusko Jak jardunaldi edo kongresura joateko sarrerak izango dituzue. Baina taldeka, 5. postuan, SanDisk, terabait bateko SanDisk disko gogor bat irabazi dute, edo du, pantailan urrengo taldeak. Kalimotxo taldea izan da 5. Txaloro ateurentzat. Datozela Aitor, Ekaitz, Akos eta euren irakaslea Estefan. Hartu erdia, gorea, erdia, haupa ekipo. Eta Javier Diegesek emango dizue saria, hori da, Javier Dieges, Zibersegurtasun Agentziaren zuzendari nagusia dugun, eta hortxe zuentzako diploma eta saria. Erratuta ez banago, sari guztiak hemen dauzkagu, edo gehienak bai behintzat, hemen daude, beraz hemendik irteten zaetenan emango izuegu. Zuena, disko gogor bat, bueno, errez emango izuegu. Ya veremos los siguientes premios, cómo los entregamos, pero están físicamente, presencialmente los premios también aquí. Lagunok, hartu leku hemen izkina baten, amaieran familia argazki aterako dugulako, eta guazen 4. saria jasotzera. Hementxe daude, hori da, disko gorrak hortxe dituzue. 4. saria, 4. sailkatua, eta NAS bat, bai, Synology Disk Station markako NAS bat, bai, segurtasun kopiak eta egiteko aparatoa, bai, ez jakinak ez garen ontzat. 4. postuan, 2026ko sailkatua da, Maristak Durangoko LHG taldea, Txaloroak, Iban, Eneko eta euren irakasle iratxerentza. Zorionak! Argazkitxo baterako dugu, hori da, hortxe 4. sailkatuak. Epa iratxe, hortxe irakasle bai. Hortxe ba, argazkitxoa, eta eskina batera egin, amaieran guztion artean argazki aterako dugulako. Bueno, ojo, entramos en el podio. Podiumean sartu gara. 3. sailkatuek monitore bat jasoko dute, Pantailan ikusten duzuen moduko monitore bat. Ez da edozein monitore. Dell markako 27 pulgadako LED IPS Full HD. Kriston monitorea da. Eta, en fin, Kriston monitorea, hortxe ikusten ari gara, Eli eta kompainia. Claro, claro. Hoy no os vais a ir con las manos vacías, claro que no. Bueno, 3. sailkatua. Dell monitorea irabazi duen taldea eta taldekideak dira. Hortxe, Txurdinagako, Aratz, Ander, Gontzal eta euren irakaslea Aitor Espinosa de Mena. Txaloro bat eurentzat. Hortxe, Javier Diegesek emandako diploma. Nola ez, eta atzean dauzkazuen monitoreak. Hortxe ba, argazkitxoa, argazki aterako dugu, la foto de rigor, 3. puesto, que se va para Txurdinaga.
Eskerrik asko, ekipo. 2026ko ziberleia lehiaketako txapeldun ordeak bigarren postuan eta mini PC bat irabaziko dutenak pantailan ikusten duzuen moduan Blackview markako MP100 modeloko mini PC batan 512 gigar artekoa, bueno, en fin. Blackviewko mini PC-a. Irabazi du ondoko taldeak. Ojo, Eibar Ermo eta Birteko Meka del Nul taldea. Hortxe datoz. Unai, Oier eta Irati eta euren irakasleak Irati eta Igor. Bueno, hortxe Inge Gorostiagak. Inge Gorostiagak Eusko Jaurlaritzako erakaldak eta digitalaren eta ikaskuntza aurreratuen zuzendaria, argazkitxoa ere, hori da, ez dakit konturatzen zaten, argazkilaria hortxe dago, Bueno, hori da, eskerrik asko, eta zorionak zuei. Eta, claro, honekin esan nahi dugu, ja falta dena dela aurtengo txapeldun haundia. Lasai. Baina horretarako, ezer baino lehen, txapeldunari, lehenengo saridunari, saria emateko, ohorea da gure artean dugulako, eta txalobero batekin agurtu ezagun, Lanbide Heziketako sailburu ordea Eusko Jaurlaritzan, Jon Labaka jauna, txaloberoa berarentzat. Jon, zuk eman beharko diozu saria beraz, 2026 honetako ziberleiako txapeldun haundiari. Bada, Labaka jauna, sailburu orden, sariduna, Lenovo ThinkPad E14 ordenagailu bana irabaziko duen taldea da, Xavier Zubiri Manteoko, Janire, Iban, Andre eta euren irakasle, Unai! Bai, bai. Bueno, hortxe, txapeldun handiak, jende azutik, bai horixe, Xavier Zubiri Manteoko, eta hortxe, bakoitzarentzako, sailburu ordeak emandako, Lenovo ordenadore bana eta diplomatxoari. Argazki aterako dugu, Unai irakaslearekin, argazkitxoa aterako dugu, hortxe dago eserita argazkilaria, hori da, eta familia argazki atera baino lehen, barkatuko nauzu hemen erditik sartzea, sailburu orde, bueno, konta guzu, nik zu ere entzungura ezintuzket, hemen dagoen talentu hau nola saldu, gaur hemen gertatu dena, hirugarrenez gainera, nola saldu, Jon? Bueno, saldu bakarri saltzen da, Azaldu. Saldu. Eta saldu, bueno, nik hiru gauzatxo esango nituzke. Lehenengoa, gaiaren garrantzia, gaur ponentzietan eta entzun dugu, digitalizazioa, ongi izatea, lehiarkotasuna, lotuta daude, la competitividad y el bienestar social, ¿no? Están ligados entre ellos y están ligados con las nuevas tecnologías, están ligados con la digitalización, lo hemos escuchado muchas veces, hoy también, están ligados con un uso responsable y seguro de esa digitalización, pero no podemos renunciar a utilizarlo, entonces el tema es clave, es estratégico para seguir siendo una sociedad avanzada, ¿no? Gaur egun Euskadin garen bezala, ez? Horran, gaia klabea da. Eta gai klabe horretan zibersegurtasuna, teknologiak erabiltzeko aukera modu seguruan, gakoa da. Ordan, lehenengo gauza esango nukena da, gaurko gaia klabea dela, gakoa dela, eta ez bakarrik gaur hemen gertatu den, aurretik gertatu den eta ikastetxeak lanean zaudeten lan guzti hori, gakoa dela Euskadiko etorkizunerako. Ordan, hori lehenengoa. Bigarrengoa, hemen atzetik dagoen lana, ez? Atzetik dagoen lana antolakuntzan, atzetik dagoen lana
ikastetxetan, hemen lehiaketa, guzti hau prestatzen, hemen gertatu dien gauza guztiak gertatzeko atzetik dagoen lana, ez naiz hasiko aipatzen pertsonak, baino beraik badakite zenbat lan egin duten eta atzo arratzaldean eta hor goizean segurazki urdurutasun puntu hori oraindik izango zutela dena montatzeko, hori izango zen bigarrena izango nukena. Eta hirugarrena eta bukatzeko izango nuke, gaur hemen egon zaretenak eta parte hartu duzuenak edo entzuten duzuenei, gonbite bat luzatzea, ze hurrengo urtean ere egongo da ziberleia saio bat, oihartzuna eman, kontatu zuei lagunei, esan zuen esperientzia nolako izan den, ze jarraitu behar dugu bide honetan, eta espero dugu hurrengo urtean berriro ere ikustea hemendik, eta espero dugu hurrengo urtean ere lan honetan jarraitzea ez da bukatzen hemen, ez? Hiru gauz horiek azpimarratuko nituzke. Eta titularra bota duena, Jon Lajakar sailburu ordeak, datorren urtean ere ziberleia egongo dela. Niri erraxa egite zaiz beste batzuk itute. Baina hori, erabakia ere hartu behar da, eta hezkuntza sailetik, Eusko Jaurlaritzatik erabaki hori hartu zuen, eta hezkuntza saila, lanbide heziketa, segurtasun saila, ze polita eta ze ona elkarlanean aritzea sail desberdinak. Hori nahi nuen nabarmendu, ez? Zehose estrategikoa denean, elkarlana garrantzitsua da, askotan esan dugu, igual esan ditudan hitzetan ez dute aipatu, baina bereziki aipatu segurtasun elkarlan hori, segurtasun saila, ziberleia, lantalde bat izan daitela, zibersegurtasuna izan daitela ere, sail guztietarako gai transversala, ez da nolabait esatarren zalantzagabe. Eskerrik asko, sailburu orde gaur gure artean egoteagaitik, eskerrik asko. Eta ondo ikusten bauzu ekipo, aterako dugu argazkitxo bat, denok elkarrekin, aprobetxatuta, Javier, Inge, Jon ere hemen dugula, eta nik onbidatu nahiko nieke finaleko ikastetxetako irakaslei ere. Irakasleak. Zuek ere etorri, argazkira, venga, hemetik ikuste dute Txurdinagako Aitor, hori da, hemen txere Irati eta Igor, hori da. Zuek ere, irakasleen lana benetan funtsezkoa delako, porque el trabajo del personal docente es primordial. Txalo bero bat, hemen ezabeten irakasleentzat ere, eskerrik asko irakasleok benetan, egite duzuela nahi. Argazkitxoa, a ver, ez dago oso ondo. Vamos a gestionar mejor esta foto, ¿no? ¿O qué? ¿Qué os parece? Etorri aurrerago, eta pixka bat hor, a ver, hortik zaretera pixka bat nago, a ver, gozen argazki txukun ateratzera, makurtu lehenengo jarakoak, hori da. Nik uste dut hilara birekin nahikoa dela. Hola, nobeto? A ver, pasa hortik batzuk ona, pare bat bi edo hiru pasa ona. Deskonpensatuta dagoelako. Eta guk streamingetik jarraitzen ari zareten guztioi izan behar dizuegu. Berehala, irabazleekin elkarrizketa bat eskainiko gula zuzenean, streaminga agurtu baino lehen, baina hementxe gaur Ziberleia 2026ko edizio berri honetan elkartu zareten guztioi, eskerrik asko benetan zuen ikastetxeei, zuen irakaslei, eta nola ez, zuei zibersegurtasunaren aldeko apustua egiteagaitik. Eskerrik asko, eta datorren urtera arte. Agur!